Kolore ezberdinez jantzita dator musika zuzenean telebistaren atal berria. Lehen erreportajea osatzeko huts taldearekin bildu gara Entsegu lokalean. Taldeak Toxiko diskoa kaleratu berri du, musikalki rock koordenaletan. Taldearen bigarren emaitza luzea da honakoa, indartsua eta erabatekoa. Segidan, Iruñara egingo dugu bidai, eskabidean eta Blackbirds musika egitasmoa ezagutzeko. Eska, reggae eta rocksteady giroak lantzen dituen musika egitasmo handia da honakoa, taula gainean 11 musikari batuz. Huts taldeak disko berria kaleratu du, Toxiko izena du eta musika bidean bigarren emaitza luzea dute. Entsegu lokalean geratu gara beraiekin, goazen gora! Huts 2015an hasi zen, Igor eta biok txikitatik lagunak izan gara, eta bueno, hor 2015an hasi ginen beste bateri batekin. Eta bueno, hori 2016an hasi ginen gure lehenengo temak egiten eta bar, eta gero sartu ginen Gaztea maketa lehiaketan, finalistak izan ginen. Eta bebai Mamua diskak atera genuen urte horretan, eta orain gaude gure bigarren diska Toxiko presentatzen. Txapelketak igual ez gara oso lagun, baina egia zen behar da, gu bat irabazi genuen, ordeko lehenengo saria, Barrika Oneri izenekoa, eta horrek ez dakit, nolabaiteko bide hori hasteko indar bat ematen dizu, eta gero Gaztean sartzea, hor Euskal Herrian badago mahai bat edo ez dakit espazio bat hor euskal musikaren txako, eta nik uste hor sartzeko aukera honen bat izan zirela biak. Baina bueno, gero nik uste taldea hor sendo egin dela kontzertuen bidez, disken bidez, eta egiten ditugun gauzei bidez, bideoak eta hori guztia. Denbora gutxian gauza asko egin ditu huts taldeak. Maketa bat eta 2 disko grabatu dituzte, eta tartean dozenaka zuzeneko emanaldi egin. Ongara denbora osoan hori, esan duzun bezala, hori zen barne maketa atera, hainbat kontzertu eman genuen gure zonaldetik, gero maketa lehiaketa, gero Mamuak atera genuenean, bebaien bat kanpora atera ginen, jo genuen Bartzelonan, Santanderren, Sikillo Festivalan, hainbat kontzertu egin genuen, eta... Genezak ez daukagula horren beldurra, kanpora joateko, edo hemen jotzeko, euskera ez da handikapa guretzako, eta gustoko dugu, ateratzea, hemen jotzea, eta gainera finantziatzeko gure nahi ditugun gauzak, bideoak, diskak eta bar, jo behar dugu, eta ez gara gelditu orain arte. Hitz bakarrean, erresa da huts taldearen musika definitzea, rocka. Hala ere, rockaren barnean ñabardura ugari topa daitezke. Gu definitzen dugu gure burua power trio potente bat bezala eta melodikoa, ia beti. Eta esaten dugu beti rocka vertiente guztiak ikutzen ditugula, bai daude kanta asko punk rock izan direla, beste batzuk metal atal asko jorratzen ditugula, gu metal asko entzuten dugu, nahiz eta gero diska ez izan metal purua,
baina hori, rockaren atal batzu asko jorratzen ditugu. Así que rocka nire ustez da perfecto guretzako. Gainera esaten dugu askotan abesti batean, igual oso punk rocka bada, metal ikitu bat sartu behar diogula edo rock, osea ez dakit, nahazteketa hor indartsu bat lortu behar dugu gure kanta bezala sentitzeko eta esateko hau huts estiloa da eta hau guretzako kanta proposada Ibaiek astintzen ditu danborrak. Bateriak gorputza jartzen dio kantuei. Kolpe zehatzak dira, erabatekoak. Bateria taldeari pisua ematen dion elementua da. Eta bateriari jarraiki ere bai, beste instrumentuak daude. Eta horretan erekitzen dugu base ritmikoa, basuarekin, eta hotzarekin, eta gitarra gehikunt, ez dakite nola zan. Gainetik. Hori da, ematen dio, hiru atare saturako elementu hori bizitza moteko falta dana. Potentzia hori, lehen aipatu potentzia hori, Espatxekoa da, Mikel dela gure laugarren taldearen laugarren kidea, Mikel Revolta Permanenteko gitarrista, eta Ibaiekin batera asko jorratzen dituzte bion artean bateriak, Mikel bateriekin da oso, eta gustatzen eta Mikel beti datori Dei Freskoekin bateria arloan, eta Ibai eta berarekin artean asko egiten dute atal honetan. Askotan asko, Ibai hor, redoble horretan edo korte horretan, hau agian mugituta. Probatu hau, eman txino horrentxe bertan eta gero aldatu hona eta... Hori, nos da ese plus nik uste dut, Hirukoa osatuz, Joseba jotzen du gitarra. Riff zorrotz eta azkarrez borobiltzen dira kantuak. Azkenean ez dugu ezer inventatu, Osea, ez dugu hartu gitarra eta 15 pista grabatu hor gainean. Bakarri da hori, basu bezala, linea bat kontundentea eta gero arreglaren bat edo horrelako zerbait, baina hor dago eta esan duzun bezala, hori nik uste dut potentea dela eta egon gara bai begiratzen hori estudioan nola eman algenuen soinu hori begiratzen eta gure ustez ondo dela da, Lehiaketan infinitu garen zagen existitzen ez den ez bilatzen lerro zuzen bat ezin zokak eusen eden gabean zokak lotu Base ritmikoa basuarekin osatzen da. Igorren esku daude lausokak. Melodia indartsuak dira, jostariak. Bai, egia esan da, saiatu gara hori egiten, pasatu gabe, ni azkenean ahotsa ere naiz eta gero zuzenekoan egin nahi dugu diskaren berdina, baina egia da hor jorratu ditugula hor marrazki batzuk eta batez ere soinua, gure soinu grabea eta gure soinu potentea, hor grabazioan asko jorratu dugu, gu gure nortasuna definitzen duen soinu bat lortzeko, eta hor Kauan eta Toxikoaren produkzioan ikuste lortu dugula. Toxiko diskoak dakarren berrikuntza bat ahotsen lanketa da.
Denboraren poderioz ahotsak landu dira, errekurtso ezberdinak erabiliz musikarekin bikainki uztartuz. Asier Zubelzu eta Mikel Becerra teknikarien lana nabari da produkzioan. Bai, nik uste hor Toxiko eta Mamuak gehien diferentziatzen den puntua da, ahotsen produkzioa, hor saltu zen oso barruan Asier Zubelzu, Gauako direktorea edo. Eta hori, guia Mamuak grabatu esain pronto guk ikusten genuen nortasun berri bat genuela, zuzenekoetan eta potentzia aldetik eta botzen aldetik eta hori plasmatu behar genuen disko berri batean, eta hori ikusi daiteke, koroen aldetik, oihuen aldetik, indarraren aldetik eta jendeak entzun desan, baina nire ustez hor egon da aurrera pausu importantea. Guretzat Mikel ematen duen aportazioa guretzat oso garrantzitsua da eta da ezinbestekoa taldearentzat. Hau da, Mikel bezalako pertsona bat alboan edukitzea guretzako asko ematen digu. Taldeari asko ematen dion pertsona bat da. Beti izan dugu argi, norbaitek entzuten badu Maketa eta Mamuak, ja esaten dute, mota honetako talde bat da eta hau egin nahi dute. Baina nik uste musika bihar utzi behar banu, nik izango nuke, Toxiko da nire arima edo nire musika hor plasmatuta duen diskoa, eta nik uste hori lortu dugula, Diseinu ederrean bilduta dator Toxiko lana. Kolore ilunak nabari dira, hitzen, testuen norabidean. Artelana Joel Delgadoren eskutik dator, Memento Dixin diseinetxekoa. Diseinua Bartzelonako Joel Delgado, Memento Designeko egin du, eta gu esan genizkion pautak, zuk esan dituzunak, Toxiko huts taldea nolakoa eta bera hor oso argi ikusi dutena eta hori lortu du, Bai, gure ideia azkenean izan zen hori Akonito lorea plasmatzea eta hori egin dugu pizka bat arte batekin, hori Olagarroren tentakulo batekin bebai ateratzen eta... Bai, Akonitoa bada horretako lore posaitsu bat, eta nik uste norbaitek letra guztiak irakurtzen baditu, azkar harrapatuko duela zentsua. Disko berriarekin urrats bat eman nahi dute aurrera. Besteak beste, entzulegoa batu eta leku berrietara bidaiatzea dute asmo. Toxiko disko berri honekin nahi duguna da ahalik eta leku gehienetara joatea, jotzera, zuzenean, berdin zaigu Euskal Herrian, Estatu Espainiaran, edozein lekutara. Eta gainera, ikusita aurreko diskoarekin ere kanpoan izan dugun harrera, guk edozertarako prest gaude disko honekin. Bai, egia esan da, agian diska honekin lortzen ari garena nire ustez da pixka bat Mamuak horrela pausu hori, lehen igual jendea txuten zaitu eta guapo da, baina orain agian lehen heltzen ez zinen jendera heltzen ari zara disko honekin, eta hori nik uste importantea dela. Aurrerantzean, zuzeneko emanaldietan murgiltza dute helburu, eta bide horretan, bira antolatzen hasiak bidaia da. Martxoaren 16an Bakion izango gara, gero minitur bat egingo dugu Bartzelonatik, 2 kontzertu emango ditugu 22 eta 23an, gero 29an Santanderren izango gara, La Tribun, Maliañon,
Eta gero bueltatuko gara hemen Bilbora, sateliteten izango gara, gero maiatzean Lizarran, eta bueno, daukagu egia esan da hor bira luze bat, horretik, eta bueno, sare sozialetan eta bar joango gara esaten, baina badaukagu ikusteko aukerak. Zuzenekoetan datza taldearen indargunea. Diskoko kantuak zuzenekoetan handitu egiten dira. Eta hori da taldearen puntu berena, zu kontzertu bat egitea eta jende esatea, ze kompakto, ze ondo, ze tal, eta da gure helburu nagusia uste dut, ez dugu horrelako artifiziorik sartzen, noski estudioan zertxo bai sartu behar duzu, auditiboak diren arrazoiengatik, baina edo herri gonbidatu nahi diogu kontzertu batera eta berak ikusteko utzi duen indar hori. Eta bueno, hori azkenean, hori esan duen bezala, joten gara leku batera jotzera eta beti etortzen da jendea esanez, entzun dut diska, baina zuzena da asko hobea, ez? Eta bueno, guretzako berena da. Zu, elegun, entzun! Zein da mozorra joetatik atertzen den soinua? Baituelako jamaikar musikaren doinua! Batzakit? Garbitu belardiak eta oinek prest? Dantzatzeko eta gozatzeko prest? Sustraian rekorzek! Baraina ingo nabetik aurkezten dizu zuzenean! Eskabidean! Eskabidean taldearekin egin dut hitzordua Iruñean garagardo batzuk hartzeko. Gazteak izan arren, musika bide polita burutu dute reggae eta ska musikaren errepidean. Egunotan, egitasmo berri bat jarri dute martxan. Eskabidean and the Blackbirds. Eskabidean taldea 2012 urtean sortu zen, Iturrama institutuan, sortu genuen 5 pertsone artean, ni, Tasio Galatea eta Martine eta Ulises, eta 7 urte hauetan maketa grabatu genuen 2016an, 2017an gure lehenengo diska, eta duela urte bat grabatu genuen Bideak Tarrait diska. Hasieran hasi ginen Euskal Herriko talde gehienak bezala bertsioak jotzen, bai Lapoia, Kortatu eta horrelako taldeen bertsioak jotzen. Gero ezagutu genuen pixka bat ska estiloa edo Potatorekin baita ere edo Kortatu. Eskalariak asko. Eskalariak baita ere. 2008an grabatu genuen lehen maketa lau estiekin eta bai eska zentzu bat zeukan gutxi gora bera. Bai eska azkarrago bat edo modernago bat. Gero 2017an sartu genituen lau abesti horiek diskoan eta saiatu ginen abesti eska estilo klasiko bat gehiago jorratzen. Eta abesti horiek aldatu genituen maketatik diskara baita ere. Eta hori 2017an sartu zen Imanol, teklista bezala. Eta bai notatu egin zela pianoa eta jamona estilaren barnean, eta 2018ko diskan uste dut bai lortu gehiago eskazar estilo hortara. Eskabidean taldearen musika eraginak ez dira ohikoan gurean entzuten ditugun ska punk edo ska patxangeroa. Jamaikar sustraiak oso nabariak dira bandan, sustraietara joz. Gure taldean izena da Eskabidean, zen azkenean Euskal Herrian sortu diren talde askoren izena da ska, gehi beste hitz bat, egiten duela hitz jolas bat, eta azkenean talde askoren musika estiloa edo
da zuk esan duzun eskapunka, eskapatxangeroa, txotnako musika. Bideakdarri diskarekin bai nola desmarkatu garela beste musika batera, dela puroagoa jamaikarrerara edo ezakit nola... Originalagoa. Hori da. Jamaikako musika estilo horren tiretik, gertuagoa. Eta azkenean ere musika motela izan daitekela eta dantzagarria aldi berean. Esan nahi dut, ez dela musika dantzagarria bakarrik musika biadura handikoa edo ez da musika distortxoarekin, ez da hori dantzagarria izateko kondizio bat, ez da horrela. Baizik eta musika atsegin honek, nire ustez Bideakdarrei sobretodo dela musika atsegina, dantzan egiteko gogoak sartzen dituela jendearengan, eta hori da jendeak ustut baloratzen duela eta horregatik ustut gustatu duela diskak. Ez, bai Katalunia baita ere eta Madrilen ezagutzen ditu taldeak egiten dituztenak eska jamaikarra eta segurazki gu baino be eta tradizionalagoa eta Bilbon akaz baita ere daramatela 25 urte, baude baita ere referentzia gaur egun. Zaila da bilatzea edo gutxi dira taldea, baina baita ere jendea gu bezala jorratzen duela estilo hori edo reggaea duela oinarri bezala. Gorrean ez diren gazteak, esan beharra dago, baina oso musika landua jatzen dute, oso hueto adibidez, zerragarizko taldeak, oso onak. Bidea eginez diskoa mugarri bat izan zen taldearen bidean. Soinu landuagoa duen lana da honakoa, taldearen musika norabidea zehazten duen emaitza. Bideakdarrei diskoa grabatu genuen Parineineko nabean, lagune batzuek batzukatera estudio bat. Eta hori, guk nahi genuen bilatu nagaiteko soinu landuago bat, eta horretarako garatu genuen kontrabajoarekin, bateria oso on batekin, amplifikadore oso onenekin, piano batekin, eta hor soinuaren bilaketa horretan zela gure aurkitu genera pizkat nahi bilatzen ari ginena, eta musikalki ere asko landutako diska da, lehenengo diska baino gehiago, zen ordu gehiago sartu dizkiogu diska hori, eta ongi atera da, jendeari hori bide gustatu zaiola, eta oso pozio gaude diska horrekin. Helduagoa da diskan, ustez en lehenengo diskan bai notatzen dela, oraindik umeatzu gara, baina notatzen da lehenengo diskan oso umea ginela, eta bigarren diskan bai dela lan askoz serioago bat. Zen azkenean sartu dugun interesa edo askoz handiagoa da bestarekin konparatuz. Taldearen kantu batek Iruñerria Jamaika klase izena darama. Iruñerrian, doinu jamaikarrak zabaltzeko lanean diharduen kolektiboari eskenia. Besti hori egin genuen pixka bat, kolektibo horren omen, lagundu nahi genien, sustatzen kultura errege musika Iruñerrian batez ere, eta genuen abesti bat. Eta eszena bai azten ari dela nahiko. Nik duta nahi bat 16 urtekoa, 17 orain, eta lehen haien adineko gazteek entzuten zuten gaur egungo, nola lehen aipatu dugun punk eskako talde asko, eta gaur egun ez dute hainbeste hori aitzen, eta bai entzuten dela askoz gehiago, ezakit musika, gure musika estiloko musika dezakit. Gainera ere, Iruñerria Jamaika klaseko kolektiboak antolatzen dituzte festa pila bat eta hilabetero badago zerbait Iruñerrian, pintxadak edo kontzertuak edo kolektibo bizia da. Aurkezpe kontzertuak burutu eta gero, taldean aldaketak etorri dira. Xanti Basulariak taldea uzten du, eta taldea hausnarketa prozesu batean sartzen da. Erabaki horretatik dator martxan jarri berri duten egitasmo berria. Bada, ja denboraldiarekin amaitu genuenean, zantzela uste dut urrian, taldike batek
badiratzi zuen taldea utziko zuela, Santi zen, basularia. Eta hor nolabait hartu genuen erabakia pixka bat atseden hartzeko eta pixka bat hausnarketa bat egiteko. Izan ere, uste genuen taldea freskatu barra zegoela eta pentsatzen aritu ginen eta azaroan otu zitzaigun behar bada indar handiagoa emanen ziola taldeari beste batzuk sartzeak. Egin izan dugu proba, beste kontzertu batzuetan irudiarekin jo izan dugu noizbait, jo dugu sustxistekin, Sustainen Saibuko abeslariekin, eta ongi atera da, eta oso ona iruditzen zitzaigun, eta aurrera darraigu. Hori izan zen, berritzeko eta freskatzeko beharra ikusi genuelako. Eskabidean eta Black Pearl egitasmoan 11 musikari batu dira. Eskabidean taldeko 8 kidei, Idoia, Lorena eta Claudia gehitu zaizkie ahotsetan. Taldean egiten zuen Nabots nagusia Tasio batez ere, eta orain gu sartu garela, guk egiten dugu abesti batzuetan ahots nagusia, hiruron artean eta bestetan sartzen ditugu kor bat. Lorena eta biok izan genuen talde bat batera, eta guk kantatzen genuen, batez ere egiten genuen bertsioak, eta hori nik uste bai nabarmenduko dela eszenatoki gainean emakumeon presentzia, eta gehiago 8 pertsonako talde batean, zeinetan 8 pertsonaik mutilak diren, eta horrek emango dela indar gehiago. Azkenean orain atera dugun abestiak, haiek abesten dute, iruneskek abesten dute estrofak, eta Tasioak abesten dute estrofilioa imanarekin batera, Eta zuzeneko begira, haien ahotsa sartu dugu gure abestiek. Orduan, bai dela jarraitzen dugula gure bidean, haien ahotsen laguntzarekin. Eta bertsio berrioak ere, prestatu ditugu, haiek protagonistak ditugu. Denon batera autogestiora. Ez da oso desberdina ez, antzekoa izango da, baina nik uste ere guk daukagula ahotsak pixkat etorri garela soul estiloa edo blues edo lako ahotsak izan da, eta naiz eta bestiak dena eska edo horregi izan da, beste estilo txiki da doza pixkat desberdina izango da. Txiki ere bertsioetan. Bai, Lorenak esan duen bezala, nik uste soul, blues, olako ahotsak gehiago nabarmentzen dela, baina eskarrege estilo hori baitaren mantentzen dela eta bide hori jarraitzen dela. Musika beltzaren oraldia. Eta hotxek ireki dizkigute ate asko izan ere, lehen aditzen dituen abesti batzuk, eta genuen gogoa pertsonatzeko abesti hauek, baina ez genuen aukerarik, ze falta zitzaigun ahotsak. Eta orain, honek irekizkigu bategu asko, daukagulako aukera abesti hauek jotzeko. Eta pertsonatzeko nahi genuen eran. Formazio berriaren lehen emanaldia, Atarraiako Toten aretoan eskainiko dute martxoaren 9an. Emanaldi berezi izango da, 11 giroko gaualdi ederra. Kontzertua izan behar da martxoak 9an Toten aretoan. Gu baino lehen egongo dira pintxadak Iruñerria Jamaika Klas kolektibak eta Pantxe kolektibaren eskutik, gero gurekin baita joko du Erdoil.
gure laguna dire eta gurekin egingo dutela aurkezpena eta aurkeztu dutela baita ere bere noiz arte diska. Eta gero 10 TV-etatik aurrera egingo guk ordu terediko kontzertua. Eta hori, 3 musikari berriekin, abesti berriekin, bertso berriekin. Eta ere eszenatoki gainean, garela 11 pertsona hor, eta horrek ere betik izan behar dugu garri ikusteko. 11 daude hor.